Nik naiz eta gustatu zitzaidan lo egitea oinatzekin. Kaixo, Dionez naiz eta gehien gustatu zitzaidana hau da altxorraren jolasa. Hemen geuden pista irakurtzen. Bikotearen jolasa ere gustatu zitzaidan. Nire bikotea lasne izan zen eta izaten genuen txio-txio. Kaixo, nik Mikel naiz eta barrian gehien gustatu zaidan altxorraren jolasa zen. Argazki honetan pista bat aurkitu dut. Kaixo, ni Juni naiz eta gehien gustatu zana zen kolumpioetan ibiltzea. Ni Jandri naiz eta gehien gustatzen zaidan marmoka egitean da. Hemen marmoka ari naiz egiten. Kaixo, ni Aia naiz eta gustatzen zaidana parkean ibiltzea eta dirista jatea. Ni Steven naiz. Lotara noa. Mikel nuen lo. Ixer naiz. Musika den jolasa gustatu zitzaidana. Nik hemen aiza musika zapaltzen dago. Eta ere bai Samuelekin lo egin gustatu zitzaidan. Ni Nadir naiz eta altxorraren jolasa gustatu zait. Altxorraren jolasa gustatu zait eta irabazi nuen. Azkenik egiarrekin lo egitea. Kaixo, ni Carlota naiz eta gustatzen aroalekin lo egin. Ni Kalba naiz eta kolumpioan gustatzen zitzaidan. Argazki honetan Aia eta nik dago. Eta orain lotara noa. Nik Aroa naiz eta barrian goiarea polita eta egin nituen. Makarroiak margostu nuen. Kaixo, ni June naiz eta gehien gustatu zaidana kuadroa egitea. Argazki honetan ari naiz margotzen. Kaixo, ni Alasne naiz eta gehien gustatu zaidana bikotea jolasa izan zen. Ni txitua nintzan txio. Kolumpiotan ere gustora egon nintzen. Ni Eiar naiz eta gehien gustatu zitzaidana diskoteka izan zen. Argazki honetan Jandrekin jolasten nengoen.
Aizue? Eta hemen nago Nadirrekin oean lo egiten. Nik izan naiz eta barriaran egin dut marmoka. Jun egin dut lo goiko pisuan. Hemen gaude biak lo egin baino lehen. Hurrengo urtera arte!